2008 an e, eh, nijunitzen e, eh, arala ringuruko herri eta mm -hmm. eh, beka batekin literatur lan bat garatzea. Literatur lan harretan, ba, pixka bat gai zentrala zen, herri eh, txikietan, etero arautik kanpo e, eh, esperientziak e, eh, jasotzea. Eta pixka bat e, ikertzea, bazertzan ba e, eteroarautik kanpoko pertsonen e, bizi modua gai batzukin lotuta. Ba, bai, e, bizitza ona, zer daian e, itzulerak edo gatazka, bizitza sorlekoakin, mm -hmm. e, bueno, bai, e, eguneroko politika, mm -hmm. hau da gauza txikien politika, mm -hmm. eta hortik sortu zen ez naltze bazaipuila, mm -hmm eh experimentazio handiko ipuña ni ez bain izan idazlea eh pupurri bat nolabait herri herri tradizioa ahozkotasuna uh -huh. prosa bueno orlako bat ipui, ipui oso trinko ta denso bat Eta hor ere bai, eh aukerokinun ezautzeko adar bakarra e, adar bakarran, adar bakarra eta daman e, mitua da, mito bat Europa guztitik e, zabalduta ona, eta herri mm. bakoitzak bere iteuna. Mm -hmm. Baina Euskal Herrian nik eneki jen e, mito hori inundik Eta antza, aralarren ba, da Euskal Herriko adar bakar, bakarra. Omen da, ez? Omen da, ez <laughs> Omen da. <laughs> da. <laughs> bueno, Euskalo. Igual bada, besten bat. <laughs> bueno, asmatuko e, dugu eh, be, bai, ez? Hori da. <laughs> Eta, <laughs> ba, bueno, ba, enamoratu nintzen, mm -hmm. e, adarbakarren figura horrek e, gero pixka bat investigatu nun, da, historian zehar e, hartu ditu esan nahi desberdinak. Eta mm -hmm. Ta, irtu pertsonaia bat, e, naztezuna fikzioa eta realidadea, eta nola bait, e, simbologiatik, mitologiatik, e, ba politikari buruz edo e, unerre, e bueno, ba, kulturre referentziai buruz eh hausnartzeko, uh -huh. eta beste begira batetik, beste perspektiba batzutatik behitzeko, ba, personaje goki bat zela. Total. Edo, bueno, ez dakit, ba, bomba bat zela. Bai, no? bai. Atarrepente... asko e, dekola, ez? Bari eta sugarren erdian agertzia adar bakar bat ezaten, <laughs> jesui mari, hau da. Eta pixka bat ere bai adar bakarra, nola bai, gorpuzte marika edo queer bat bezala, edo... Uh -huh. Edo, bueno, bueno, olako monstruo sensible bat bezala ere bai. Uh -huh e, ba, bueno, politikoki uh -huh. ordo noi aurrekariak. Eta horre paranoian eka, eta daitu zuri. Horia, horria bai. Horria pasatu zeustan e, ipuña, e, epure eman ipuña, gilitu nintzen pizkale lengo flipatuta, <laughs> gero ja ulertu neman, eta mitologiaren kontu guzti horiek jakinda ez, barrez hau da ulertzea, eta aia da, e, ipuñak dekola nahiko ari dramatiko bat, ez? Eta soinuaren aldetik musikaren aldetik, nietzat, oza, nika, nahiko argi ikusten ebala pizkat horren soinua edo horren paisaje sonoroa, ez? Eta gero kontese ustanean, ba, baita ere paisaia badala pertsonai bat, ez? Eta azkenean musika pelikuletan baita izeten da fotografia bezala, ez dagoela, baina ez dagoela, baina modatzen dagoela, baina ez? Orduan, jo, ikusi e, neman oso, oso interesgarria. Asi que, proposamen hartu neman, baina segidan, bakizu. <laughs> bakizu. Ba, ba, e, bai, zea hundi gabe. Bai, zea... Bai, hori bai, bai, hori bai, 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 Bai. Intuizioa itartia guztiaz, gero gauzak bere bidea iteu, eh? Horia, Eta, horia. eta, eta hor, hor. Bai. Ba. Bueno, zuzeneko mundu horretatik, ez? Ba, gure ideia beti izan zen eh, zuzeneko zozera Esan dugu kontzertu performatio bat ingo dugula, Antzerki instrumentala, opera kontemporania, <laughs> <Zaki risa> <zan, egu>? <laughs> baina zuzeneko bat fijo, bai. ez? Es? Eta esan duguna, ba, literatura, antzerkia eta musika naztuko da usana. Bai. Eta biok gauza guztiak ingo dugu zanak, nahiz eta ni musika izan eta zu edo aktorea, ba, bere kantatuko duzula, eta nik ere interpretatu, eta bar, ikusiko dugu bai. la hor non dagoan da neurria, ez? Eta gero beste bat nik usten dut, eta... Eta hori da o, oinarrian ere bai, norbait izati dizunena izu ideia hau dakat, kat, o osea rollo eska, eskatu no? Bai. <hazitza> e, bestiakiko miresmena. Uh -huh. Eta nikuztet elburutako bat dalare bai nola baita eh, esperientziak eta mundua gurutzatzea, interesa gurutzatzea, eta ere baien ba, izkera propio bat edo bide propio bat ingon zormen lan bat itia. Eta irugarren helburu bat nik uste izango litzatekela eh, zio zer artelan publiko bat itia. ba, nik ulertzen bezala bintzat mm e, artelan bat beti da e, bere oinarrian zer konpartitzeko edo komunikatzeko bide bat, bai. E, eta hor ba harrera edo, hau da, nola jasotzen duen hori publiko batek, ba beti sortzeko orduan garrantzitsuena da. Uhum. Orduan nahiko nuke eh hasieratik sortu eh horrekin burua or, buruan. Bai. Eta publiko batekin, publiko zabal batekin buruan, naiz eta mm. -hmm. esperimentazioa, frikada, e, sa, gure viajea, okiko deula, tartia utzi, mm -hmm. baina gero beti harreran e, pentsatu eta oso kostiente izan, mm -hmm. e, artelan bat, ez dala, bueno, edo nik ulertaten bezala, beti bihurtzen dala artelan, norbaitek jasotzen dunean eta bere jakintza, bere esperientzia eta bere irudimenakin osatzen dunean. Claro. Orduan, uh -huh. zuzean, ez dakit, Ma, mago hori edo, hor bai, zaudena, niki, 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 niki... E, bitartekari bat, Esaten, eh? bi, bitartekari bat, esaten, a ber, haunekin zein berdet, hau nola ostras, antolatu berdeu, uh -huh. e, nola gurutzatu berditegu gauza guztiak... Norbaite jasotzeko. Norbaite jasotzeko. Hori claro, azken elgurua beti. Oza, bai, azkenen... bai. Bai, ez es bazutan esaten da, artista garaikideok ez dugula pentsatzen publikoaren ganez, eta bueno, ba, hori aziratik eukita buruan, bai, ez, bueno, bai. gure kasuan argi gula, ez. Bai, hori bai, uste eta horre iritsi bada dala... Baita, baita, baita. No, esta... Bueno, baina bueno. batzutan norberan bai. entzatere egiten dozula, ez, eh? o azut sea, disfrutatzeko eta hori ondo dago, baita. Bai, hori baina, baina, bueno. Hori, eh, adar bakarra daolako personaje poliedriko bat, uh -huh. Eh, lagundu alduna pentsatzen e, eh, perspektiba desberdinetatik. uste dut, mm -hmm. hainbat bat gaien inguruan. E, eh, adar bakarrai behituta, no, pixka atola gainetik Wikipedia investigazio bat inda, <laughs> eh, alde batetik izan da beti, bueno, aspalitik, no? Aintzinaruan, eh, uh -huh zientzialarien eta esploratzeiet zat arrapakin eta edo estudio monstruo bat, oza, uh -huh. monstruo bat da. Uh -huh. Gero erdi aruan eriotzan simbolo, gero pixka bat pizkundean eia en Jesusen edo Mesiasan, igual Mesiasan haze, beste... Bai, Jesus, eus, bueno, oso konkretua da. Baya. Bai, oso konkretua da, beste regio batzutan eba, San reinkarnazio, uh -huh. e, Baita ere, saldun Enamoratu. Cortez hori enamoratu infinito hori ere bai negarriten duna bere bere amagatik eta bere maitiagatik, mm uh -huh. maitasun inkondizionalan simbolo. Mm uh -huh. e, eta gero ja, ba bueno, ja modernidadian iz fantasiazko izaki, mm -hmm. edo LGTB komunitatean ikurretako bat eta ja Disney, gaur eta kapitalismoaren produktu bat. Kapitalismoaren produktu bat. Orduan e, nola bait, adarra probadore batek, hau da, maitasuna eta politikan inguruan kantatzen duen edo hitz egiten duen, mm -hmm. E, provokatzaile batek, mm -hmm. e, ba, niri erakartzean e, pilo bat. Mm -hmm. e, igual oso igual identifikatuta sentitu nahi zeituan adar bakarran pluma horrek nire bai. <laughs> igual adar oso adar sentitu nahi ni uh -huh. eh, Mm bai. Uh -huh. Oso konektatuta, eta, baina guen, bueno, zitza zitzaiten badakalarre rekorrido bat pertsona horrek perspektiba desberdinak eman alditunak hainbat eh, euskal topiko politiko uh -huh. eh, igual begira da ez, ez heteronormatibidadetik kanpo dagoen bizipen da begira da batzutatik behitzeko. Uh -huh. Eta galdera da, ze, ze letxe esan dezake adar bakarrak edo adar bakar komun batek, no? Herria uh adarbakar -huh. E, adar bakar batek, uh -huh. e, ba, ez dakit, fedea iburuz, abertzaletasuna iburuz, herria um, eh, buruz komunitatei buruz zer dan biziona zer dan bizi txarra plazerra da gai guzti hauek nola berrirakurtzen dira mm -hmm. gaur egun eh, teronormatik kanpo eta Adarbakarra euskaldun duko bagenu. <laughs> ez badago ja euskaldun duta, ez? Eh? ja, euskaldun duko deu. <laughs> en, zer da, mendi ontorretik geizten dena hori, eta zer esan nahi dio herriai. Uh -huh, uh -huh. Orduan, hori da bitarteko bat, edo medium bat, uh -huh. bezala fikzioa eta realitatean artean. Total, Hai. bai. bai bueno, Osa, nik iragurri nebanean, zupaz, bueno, asaldu zenztanean adar guztia eta mitologia, eta nik ez nahi bala zera, eh, garapen guzti hori, egia esan zuk esatu zu, zure burua identifikatuta sentitzen, oza, ikusten dozula, ez? Ba, nik akordeoilari bezala baita, se akordeia baita da, pizkat, inoren munduan dauen instrumentu bat, ez? Es? Ez es dala, ez klasikoa, ez tradizionala, ez kontemporanea, zarra da, baina ez da zarra, eta prejuzio asko dauz beren inguruan, orduan, Egia zan nik esan eban, ostras, ni ere banaz, ba, ba, ez edo ni edo ni instrumentua, claro. es? ez? Bueno, ni eta ni instrumentua, ez es que, doaz separatzen askotan, eh? baina... <laughs> eta horrean ikusi eban, ba oso <laughs> ez dakit, o sea, modu auditibo baten eh, nire irudia, azkenean. Bai. Eta esan duzun guzti guzti hori eta evoluzio eh, guzti hori akordi ere kere eukidau, ez? Eukidau. Eta euskal kulturan bada simbolo bat, pizka eta raroa, zeberes da instrumento barri bat, bai, urtan margarren amarka garatu zana gaur egun moduen, baina euskal kulturan emoten da bala beti da nik egon baina ez da ia, ez da euskal instrumento bat, zende asko guzti dago baietz, Orduan pizkat horregaz, fantasia eta realitatea gaz jolaztea ere interesgarra dituetan nire ikuspuntutik, ez? Eta gero kontrapartida izango zala hori adarbakarran erdiaroko haroko mito hortan, hau adarbakarra eta dama, eta gero oh, berriak urri izan dala ere bai, referentzi uh -huh. eh, kristau eta baldin Adarbakarra eta baita ere edo Marian figura edo Virginian figura eta uh -huh en, e, pixka bat e, hori adar bakarran fantasia edo dinamita, no? monstruetik hasi eta fantasia da dakan dinamita, e, beste figura batekin osatzea. Kontra jarri ez? Kontra jarri hori da, kontra jartzea eta en, geio esan nahi duna en, figura bat bezarkatzen duna, dana sustentua, dana... Orduan, ez dakit. Ja, yes. o sea, turbio ar... eta purua, ez turbi... Bai, puru, <laughs> purutasuna <laughs> eta turbiotasun maksimuan artean, mm -hmm. eta hor da hori bai usten dut, mm -hmm interesa proiektuana e, dala beti hor hor tartean da onzo zer dala hauda guk jaso duen e, baita ere e, referentzia haue guztiak izan e, mitologikoa, abertzale romantikoa, kristauak, e, oza, sea, horre, horre eta horia. e, konektatzen dugu, bai, usten dut e, musikalki ere bai, horia, horia. E, kulturalki ere bai, oza, sea, mm. nola, nola hori transformatu eta, mm. bueno, jarri luma pixkat eta purutasun pixkat eta ez dakit, Eh, da, nola zatu, zikintzen joan dana, zikintzen, eh? Zikintzen joan dana eta ez dakit. Eta bai, zeusik atara hori. Zer da hori edo, igual ez, eh? igual gero gauza konservadoria da. Nik beti bueno, dut gauza oso konservadoriak iten. Bueno, baina guretzako gauza konservadore batitea igual baita da e, eh, irautzaia. Zer normalan ez dugu ziten, bueno, nik behintzat ez duaz oso gauza konservadoriak iten. Orduan, ba, bueno, ya. igual guretzako bada hori irautzaia, bueno, ez? Es que nik ipuia idatzen gero, e, eh, beti zon no horratzean, la senyora konservadora de 55 años, eh, egia esan <laughs> ipuian, baina ipuian tesia, Azkenean oso konservadoria da, ezta? O sea, bueno, formatua ez, baina igual formatua es, bai. Formatua ez, eta vale. detaiak ez dira konservadoriak, mm. detaiak mm. demora guztian disparatzeu, baina baina bada apologia bat ere leku batean bai. egon mm. eta adaptatzeko beharraz. Hau da... Bai, Ezea, kostumbrista, es? Kostum... Mm. ez? Hola. nola... Bai, o da, da como kostumbrismo baina irautzaia bat emidak bilaketa, bila baina ez, osea, mm. gero bada defensa bat e, beti nola bait konpromisoana eh, kompromisoana, komunidadiana, bertan egoteana, uh -huh. eta uste eta zira ba, la, em, baita ere, pertsonal da politiko batekin, mm uh -huh. eh, lotzen den gauza bat, dala, eh, nola, nola eraiki gure bizitza honagoak hemen. Uh -huh. Hau da, baita ere, oso, oso, eh, kapitalista dalako sinistia beti kanpoan eh, kanpuan egongo dala honena eta ja. Yeah. konsumitu ber ditegula pilo bat leku, pilo mm -hmm. bat jendez, mm -hmm. eh, mm -hmm. Ba, bizi erdion bat izateko danok. O ez sea, nik bakarrik, baizik eta danok, no? Mm -hmm. o sea, nola auki bat danok, mm -hmm. eta baita ere, zer, zer da plazerra edo, bon, bueno, ez dakit, mm -hmm. nola bilatu plazerra? Bai, eta gainera, iruditzen jatela interesgarria nola planteatu zen duen zuki deia, bueno, musika edo hor dauan soinu ingurune hori, dala paisaia, benetako paisaia horiz lekua, oza, sea, edar bakarra bizidan zuloa, ez zuloa dala... Egia, haztu zego, zuloa, zuloa. zuloa da gure no, no. testu ingurua, ez? Zuloa. Zuloa zer dale dakit zer bai. edo... Zuloa egia, bai da kontzeptu bat atea zan ipuinean, puinean, mm, mm -hmm. zehare bai zuloa izan asun, mm -hmm. baina gero ikusi nun, e, ni puinean zeharratea zala hainbat aldiz zuloa, mm -hmm. e, eta gero zan hostia, ezke zuloaren no, zuloa zuloa bezala, bai, bai, bai. E, hau da, erresistentzia armatuko leku bat bezala, mm -hmm. zuloa baita ere e, patriarkatuak, ba, emakume edo gorputz izidentetan, en, mm -hmm. estigmatizatuktako leku bat bezala ipurtzuloa bagina, baina baita ere nola bait, estrategia politiko bezala, uh usten dut e, ustenet, leku korporaloiei emantzaien e, berre bat eta aldarrikapen bihurtze bat eta bizibilizatze bat, hau da, e, hori uh -huh. eta baita ereia gero zuloa en, utxunez, o sea, paisaia bat zulatua, uh -huh. Uh -huh. bai e, proiektu, osea, dozein motatako atxete, o sea, paisaia bat zulatua uh -huh. da Fiziko. fizikoki, industriala bai. fizikoki onartu daigun, osea, natura konstruzio idealista batetik aratago, no? Zer dakau, uh -huh. paisaia zulatu bat, baina baita ere dakau zuloz betetako paisaia karstiko bat. Bai. Igual horrek, mm -hmm. ba, uste, poetikoki asko, asko motibatzen indula neri, ez da? Bai, politza, e, eh, planteatutako ideia nola paisaia dan gauza puru ama virginaren ideia hori, eta nola dar bakarra datorren hori Zulat, zikintzera, baina vai. baita paisaia kadar bakarra zikindu egiten da, ez? Osa, bai, azkenan dana moldatu egiten bat. Da. Da. Eta gero, ba hori, e, igualen jasodula herri kultura Euskal Herria e, burrok, burrukan inguruko e, diskurso oso e, gudarian diskurso oso fijo bat eta hostia gudariari luma jartzea banire kristo morba mateit eta utxunez betetako Euskal Herri bat e, dakagula hau da vulnerabilidadez betetako Euskal Herri bat dakagula ia joia hau ba, hortik asmatu berdiala komunidadian bizitzeko moduak uh -huh. eta gure kultura ere Dala, Eh, desastre bat. bueno, eh, eh, o sea, alabe arrez, leku us, o sea, bat gehiago, e, eh, hainbat kulturez esatuta eta Gauza, zikin bat ere, momentu bat, oren hartu nahi ez duena. Hmm. Baina gaur egun mundua dan besan. Hori da, Lagun bat egizatzen bezala, zikin baina guapo. Bueno. Ez da? <gordat? gordat> bueno, hori ere ez dakit, bai. O sea, zikin, baino, vulnerable baino zikin, ez dakit. Baina hori kriston morba mateit. O eta sea, guztien dut oso ondan dijoala, eh, ba, gure belaunaldiak inkuso baino gaztea gokoa dan jendea, ba, beste arlo batzutan, orokorren kulturakin edo movida kulturaletan, edo uh -huh. politikan, edo iten nahi danak inozo bat datorrela, ez dakit, ideia hauek, ez da? Uh -huh. hoek, uh -huh. Ba ez dakigu. Ez, momentuz ez dakigu. Momentuz ez dakigu. egia da. O sea, ez dugu gezurrik esango momentuz. <laughs> eh, en... Zeratik, ba, e, oso io, irikian prozesu badalako. Mm uh -hmm. -huh. e, Bilo zinisten dugula prozesua hitz bai. egiten utzi behar zaiola. Uh -huh. uh -huh. Hori bai, ideia batzuk dazkau. Uh -huh. no? bai. Konzertu, Erreferente bat batzuk bat Konzertu performatibo antzeko gauza bat izatea, nahiko uh -huh. bilusia estenikoki, uh -huh. e, musika -hmm. hitzak hitzein dezan, hori, hori bai. Oria. Baita ere... E, ez dakit, formatu moldagarri bateko gauza bat izan daien gure bizira upenagatik, uh -huh. baita ere. <laughs> ez eta eratzea gehiago, ez izateko. Bai, baina, bueno, arte lanen bizira ere, bai, no? Baita. Osea, hor da olako, errepikapen horretan inal izatean, ere, bai. Eta gustatzen jakulako, bai. Eta gustatzen zaigulako. <laughs> eta, eta okiko dula, ba, nola ez dakigu, hendik dramaturgia satikatu bat, edo, uh -huh. baina, Baina, bai... Bai, hor deko guzti referente batzuk ez igual esan gendula akzio eszeniko bat izango zala, ez? edo opera gara ikide bat, ezak igu opera, bakarrizketa edo... Bakarrizketa bat... Edo elkarrizketa... Elkarrizketa bat... Baina bai, deko guzti Bi komediante... Komediante ez dakit, baina... Ez dakit, baina... Baina bai, emaitza fin, ose, hori da politena, gero konfiatu, konfiatu berda prozesuan. Hori, hori. da, bai, prozesuan tolatu berda, da, baina... Bai, ezak egu ia abibes, opera barrokoan bezala aukiko dugu zan eta ariak, edo Olia. Wagner bezala izango den zeo ze ze arituagoa, edo ez dakik gure indik. Osa horrek diagure referentziak, baina ez? Bai, edo mundu guztia bezala pop abesti... Musikal bat. Ba ba mus <laughs> bat iten bukauko guk ere, ez da? Esta? Uf, ez dakik guk. Gara ez. Bueno, ez <estakegui>. <laughs> Bueno, ba, nire esperientziatik behintzat, Sa, nik gehien ikasi dudan proiektuetan izan da nire aurrez aurre egon pertsona ez da nahean izan musikaria. Zergati, ze azkenan izkuntza moten dago bardina dela, sa, fondoa bardina da, baina esateko modua ez da bardina. Orduan egon barda lehenengo prozesu bat elkar ulertzeko eta hori oso polita da. Sa, oso bai. berazgarria eta kentzen dutzu zaurreitzi pilo bat, eta baita ere niri musikari moduan emoten doztaz ideia batzuk beste modu batera ez jatazan nako kurri duko. Zer nire aurre eta nire bagaje guztia hor beti bardina, ez dana asko aldatzen, eta aurrez aurrek topatzen duzuna norbait beste modu bateri datorrena, ba irekitzen jatzu paisaia barri bat, ez? Horrei gehituko nioke eh, ustetela eh oso balio txoa dela, mirestu, bere lan, mirestu ezun norbaitekin laniteko aukera aukitzea, bere kasuan ala dela. Baita, Baita bardin, bardin, eta, eta, eta bai laguntasun harreman bat sortzen, edo, hau da, osea, pro, o prozesu humanoak, osea, nahi daulako egiten dugu, hau. Horia. Horia. Eta sorteduna gea Horia. Eta, eta baita ere hori ba, eh, bakoitzari bakoitzakindako ekarpenai eh, lekua bilatzen. Hau mm -hmm. da, horrek gurutzaketak bilatzen prozesuan hori izaten mm -hmm. da bueno, erronkare, bai, no? Bai, eta batzutan kusten. besteak esaten dauanean zure burua ikustea, ez? Bai. Eta igual zuk ez dozu esan hori, baina ikusi bardo zure burua hor barroan, bai. hori oso polita da. Eta gero, oza, sea, ni, ni antzerke baina ni musikan umetatik ibilin, zanaiz, bakar gane ja. dana itetela erdizka. Bueno, hori zaia, e, eh? <laughs> Egia da, baina niretzako, oza, sea, eh, Zan, et, ba, azka gula komuna, bai, ere bai. Horia. eta teknikoki bakoitzak gauza batean edo bestean jakin, no? Oria. Ba, igual nik kontalaritza ez teknik teknikoki, ba, gehiogakit. Eta igual, eh, instrumentuan, ez dakit zer, ba, oria. Bueno, baina azkenean danok indogula, o sea, nik antzerkian indot lan, eta azut musikan induzu lan bebai, oza, sea, ez, azkenean gurutzatu baina, baina guztu gorena. komunak dazkau, ez, honet, oh, santagedakiko afizioa... Kasualitate hori, ez, ba, baina... e, Eta sortziko, sortziko ekiko afizioa, ba, ez teka mundu guzti. Eia adar bakarrak, ez. Oso adar, zintzu horretan... Eh, Maite diten gauzak, tradizioa ibegira eta gauza garaikide begira, oso ondan daude eta hori ba importantea da. Ez eta meritua zurea dela, ez? Eh? Ezuk eduki zen duen begia niri deitzeko ta. Ba, begira, ba. meritua zurea da, osea, danean. Eske que... esan berda. Igual ofizi hontako gauzaik importanteenetako da begia eh... izatea. <laughs> bai, e, uste bai, ez? Ba, Izatia ba, ba, eta hor hor da ba, ba, intuizioa, tipo, ba, este te baina deituko txat, ez? Bai. <laughs> e, Eske que egia da, osea, tu ba, te ba, logizas, tu te lo, izaz, tu te lo ba, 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 nahi baezu saiatu, saiatu humiltasunez eskaintzen mm. norbea da mundua eta ba gero hortik sortzen dira. Ez eta gainera gero eh, asmatu indo zula, gitzen gendu nerezital bat olan nahiko espres eta bai. oso ondo urten zan olan eta intu zinotik. ez. Baina,